Hansel eta Gretel etxe kaskar batean bizi ziren. Aita erratze saltzailea zen, eta ama egun guztia etxetik kanpo egiten zuen lanean. Anai-arrebak oso pobreak izan arren, alaitasuna eta jolasak konpartitzen zituzten, baita zeukaten janari eskasa ere. Beraien bete beharra erratzak egitea zen, baina berehala aspertzen ziren eta dantzan eta kantuan aritzen ziren askotan. Basora bidali zituen zerrituta, saskila fruituz bereak. Geroxeago, aita agertu zen konten, erratza pilo bat saldu baitzituen, egunak, eta janaria zekarren zartzen. Baina, galdetu zuen. Ama, gertatutakoa kontatu zionean, aita gogorazu zion. Txoratuta zaude, iluna batean, basoan, zordein martzut bat dago, eta gozokiekin, emeak eragartzen ditu eta gero jaten ditu. Aita eta ama Hansel eta Gretel bila atera ziren etxetuta. Laizter ilunduko du eta basoko zordeina garaiak aterako dira. Bitartean, basoan, Gretelek koro polit bat egin du, eta Hanselek kontura
batek saskian jasotako fruitu guztia argitu. Nola itzuliko dira etxera saskian utzik dagoela? Gainera ilun dago eta hotzu misteriotsuak irizten zaizkie. Beldur daude eta elkar besarkatzen dira. Halako batean ipostidura bade bat agertzen zaie ondarrezko bat dakarrena. Aurre begietan ondarrezko batzuk jarri eta beldurak usateko dituzte. Dotarako ordua da, begiak itxi. Izarrak esnatu dira eta ingeretsuak zuretik etxiko zaizkigu ametsak oparitzera. Beste bi kabarezoaren ateran bera, eta logo ditu ziren. Biharamunean, bi haurak pixkanaka esnatu ziren. Eta zuaitzen artetik, etxetxo batera, iruditzen zen bidezko bat aurkitu zuten.
Bidearen artean, mazapanezko figura zeuden, eta ezi bat ere esaten zuten figura berezia. Etxea bera, goxoki eta mazapanez egina zegoen. Baretak, txokolate tartaz eta pile zinguratuta zegoela. Ze gozeak zuten gure bi lagunek. Bi xagutxo bezala marraskatzen hasi ziren goxoki eta pila. Atzetik, hotz batek esaten zuelari. Xagutxo marraskan. Nor marraskan niri. Hansel eta Gretelen ertearen nontza zela pentsatu jaten jarraitu zuten, baina Xagutxo marraskan. Nor marraskan niri. bapatean Sorgin itxusita. Bat ateratzen ez ziren konturatu marraska eta marraska ari ziren. Baina Sorgin maltzurrak atzetik soka batekin harrapatu zituen, eta esan zuen. Ni Rosina golosina naiz. Gaur gozoan asko maite ditut. Hainbeste maite ditut txutxeak bezala jaten ditut. Gero badakizute zeharritzatu zen. Sorginak Hansel kaleratu zuen, eta goxoki pila eman zizkio loritzeko. Gretel etxeko lanetan aritu zen, baina Sorgina Hansel labean sartzeko ez dagoenean, Gretelek postigo bat eman eta Rosina